Hau da nire etxea, nire jaiotokia. Ni bezalako sagar batentzat oso leku aproposa. Hemen lurrak ni azteko eta helduarazteko indarra dauka. Hemen tradizioa naiz, balioa dut, eta gustuko dut hori, berezi sentiarazten hau. Milioika gara gure mendiak apaintzen dituzten sagar ondoen adarretatik zintzilik egondako sagarrak. Pixkanaka heltzen joan naiz, eta egunak igaroa ahala gozoago egin naiz. Nire kide asko sagardotegietara eraman dituzte. Nik, berantiarra izanik, merkaturako bidea hartu dut. Zorionekoa naiz. Gure lurraldean nire presentzia oso desiratua baita. Usainez inguratuta, elkarrizketa animatuak entzuten ditut, lan asko egin duten eskuek zaintzen daute. Astero, azokek gure kaleak eta plazak kolorez eta lanez jantzen dituzte. Ona jendea kalitatearen bila etortzen da, zaporearen bila, usainen bila, nire bila. Eta hemenago, aurkitzeko zain. Lagun berri bat daukat, Enrique sukaldaria, beno, egia esateko, berak aukeratu nau nire bizitza hartzera doan norantzko berrian bidelagun izateko. Enrique, mexikarra da, baina euskalduna ere bai. Hangoa da, eta hemengoa, tradizioa eta berrikuntza uztartzen ditu, eta nik ere evoluzionatu egingo dudan toki batetara eramango omen hau. Gogoko dut Enrique, eta baita bere filosofia ere. Eta hemen hasten da nire evoluzioa, pixkanaka Enrique garbitu eta zuritu egin hau. Makinaz makina eraman hau, nire izaera eraldatuz. Forma ezberdinak eman dizkit, nire usainak eta sentsazioak biderkatuz bainatu ere egin hau. Beste testurekin nahaztu nau, eta horietako bakoitzarekin evoluzionatzen jarraitu dut. Kontu handi zaindu naute ni bezala txikiak eta indartsuak diren makinetan. Enrikek eta Samikek, hemengo etxeetan, hain ohikoa den zagarro pil batean bilakatu naute. Ze goxoa. Tradizioa izaki, etorkizunean ere bilakatu naiz. Eta honela jarraitzen du nire historioak, mokadu bakoitzean, irribarre bakoitzean. Hemen tradizioa eta berrikuntza xehetasun guztietan aurkitzen dira. Gabon hauetan, bizitza handi egiten duten gauza txikiak ospa ditzagun. Zorionak eta urte berri hon.